Bueno, nik benetan egia esan da nik ez dute eman pausua baizik eta eman arazi didate, azkenean prozesu parte hartzaile bat martxan jarri zen, ehunka afiliatu parte hartu zuten eta bertan bazeukaten aukera talde bat eratzeko, integrazioaren bidetik joango sana, alderdia kohesionatuko zuena eta bueno, haiek hautatu ninduten eta egia esan niretzat ardura ikaragarria da, erantzukizun ikaragarria da, baina baita ere ilusioarekin ekiten diot honi, hain zuzen ere Eusko Alkartasunako kidea naizenez eta asko daukagula egiteke uste dudalakoz. Nik uste dut jokoan dagoena da Eusko Alkartasunaren indartzea eta horrekin batera baita ere EH Bilduren indartzea. Guk planteatzen duguna bi arlotan kokatzen da. Batetik, barnera begira, Eusko Alkartasunara begira, uste dugu militantzia enpoderatu behar dela, kontsultak arautu, baita ere prozesu parte hartzaileak ezarri. Hain zuzen ere, uste dugulakoz militanteak direla Eusko Alkartasuna daukan altzorrik nagusiena. Eta bigarrenik baita ere, nola lortu eta ze ekarpen egin EH Bildu eraginkorrago oraindikan egiteko. Eta hortan, nik uste dut, EH Bildurekin konprometitua gaude guztiok, argi daukagula aniztasunean datzala bere erronka, nola lortu ahalik eta jendarte gehien biltzea Euskal Herriak dituen mesedeetara, eta hortan iritsi ezberdinak agerian daude, eta guk uste dugu benetan aniztasuna eta pertsona independienteen parte hartzea bermatzen duen formula, koalizio formula dela eta ez alderdi bakarreko estrukturak. Eztabaida badago, horretarako dira biltzar nagusiak, eztabaidatzeko, normaltasun osoz, Eusko Alkartasunan normalak dira, eta nik uste dut, horrela interesgarriak direla eztabaida guztiak, eta horrekin nik ziur nago, igandean, bai Eusko Alkartasuna eta bai EH Bildu indartsuagoak aterako direla. Nik uste dut guztiok bat gatozela homogeneizaziotik egin behar dugula, hau da, ez duela zentzurik Euskal Herria Bildu homogeneizatzea eta orain ordezkatzen dugun espektro ideologiko zabal hori murriztea. Iritzi ezberdinak daude ea benetan estatutuetan planteatzen diren alderdi bakarreko strukturak, nun nahita nahiezkoa da EH Bilduri afiliazio bat egitea, nahiz eta Eusko Alkartasunakoa zen, edo beste alderdietakoa, modu asambleario batean, hau da orain erabakiak gehiengoz hartuko dira, eta ez koalizio batetan hartzen diren bezala, nun alderdi bakoitzak eta independientek baita ere gaineratzen dituzten beraien iritziak eta azkenean emaitza bada hoien batuketa bat nun jendarte orok ikusten duen hori zabala dela, hori anitza dela eta errezago izango dela bertan beraien konfidantza sartzea. Lehenik eta hemen nik uste dut hobeago izaten alzela biltzar nagusia aurretik ospatu izatea eta eztabaida aurretik, baina beste alderdiek egin duten moduan. Baina egia da, gaurko zuzendari hitzak erabaki zuela hau modu paralelo batean egitea. Eta guk uste dugu helburu berdina izaten aldugula, bai Urizarrek ordezkatzen duen alderdiaren parte hori eta errespetu osoz, iruditzen zaiela horrela lortzen aldela Euskal Herria Bildu irekiago bat, baina guk beste iritzi bat daukagu. Uste dugu, azkenean, EH Bilduren aniztasun ideologikoa, benetan aniztasun horren irudikapenean kokatzen dela. Alderdiok ez diogula uko egin behar gure erantzunkizunei, hau da guk gure Eusko Alkartasunaren kasuan, gure sozialdemokrata irizpideekin proposamenak egin behar ditugula, baita ere besteek egin behar duten moduan. Eta ez, denok bilduta, hain zuzen ere hortan egoten aldelako ahuldade bat, zeren eta aniztasun hori galtzeko arriskua dauka. Eta horregatik guztiarengatik
guk uste dugu independienteek badaukatela zeresan eta paper garrantzitsua orain arte izan duten moduan. Kontutan izan behar dugu gaurkotasunak ekartzen duela eta gaurko militantzia ez dela aintzinekoa. Proposatzen dena da independiente orok afiliatu behar direla. EH Bilduri, baita ere alderdi ezberdinak osatzen dugunok. Eta guk uste dugu, eta Iruñan badaukagu baita ere, badibideak nola EH Bildu irekiago bat egiteko, inori ez zaion behartu behar, hau da, ez izaio behartu afiliazio baten dako. Eta koalizio formulak orain arte beti bermatu egin du independienteen presentzia eta baita ere independienteek egiten duten ekarpen politikatik sortuta egiten duten ekarpen horiek guztiak eta Iruñeko adibidea ikaragarri eraginkorra. Nola ez, aukera badago eta horretan gaude buru belarri. Azkenean, eztabaidak nik uste dut osasuntsuak direla, normaltasun oso, sartu behar direla, niri litzaidake gustatuko alderdi batean edo koalizio batean parte hartzean nun eztabaidarik ez dagoen, eta horregatik nik uste dut sintesia bilatzeko aukerak badaudela, baina baita ere esan behar dugu, azkenean biltzar nagusietan soberania militanteek izango dute eta zergaitikan ez, normaltasun osoz baita ere, militanteek aukeratu ahal dauden bi iritzien artean. Zuzen ere, alderdi bakarreko struktura hoien anistasunaren bermean sinisten dutenak, eta baita ere, erabakia ahal izatea, guk ordezkatzen dugun iritzia, zuzen ere, koalizio eredua dela benetan independienteen parte hartzea. Eta ideologia ezberdinen erakusketa bermatuko duena.